Ona, barran argazki eta... Honaino iritzitzeatelako, bide luzea da, batzuk txiki-txikitatik ikastolan, beste batzuk pixka berandu xeago etorriak, denek ere ibilbide polita egin dezue. Oroitzapen askotako momentua izaten da, basoazte ikastolatik bakit etorriko zatela, beste zerbaiteta, beste momentun batian. Azkeneko bi urteak ere, arraroak izan dira, zuentzat, guretzat, denentzat, eta datozki zuen hilabeteak ere, ez dira oso ohikoak izango, hala ere seguro asmatuko dezuela zuen gaztetasunaz eta bantxe daukazuen indarraz disfrutatzeko modurik. Zuetako askok hilabete istua daukazute aurretik, azterketa prestatu beharra, ez dakizarren konfinamenduen beldurra, eta hala da, zaindu zuen buruak eta iritsi azterketara alde zuen ondoen. Eta hemen gauden hon eta etorri ezin izan duten lankide guztien partez esango dizuegu. Zoragarria izan dela zuekin lan egitea urte guzti hauetan, hola izan zeatenetik, oan jagu baino handiagoak zeaten arte. Badakizuela urte hauetan guztietan jator portatu zatela ikastolan, hori dela 1.000.000 bat aldiz zuekin hitz egin deuna. Jatortasun hori eta hemen jaso dezuen euskara, hemendik Pasaiara, Lezora eta gainerako herrietara eta mundura zabaltzearen ardura ere badezuela. Eta hoxe etorkizun zoriontsua opa dizuegula, benetan merezi dezuelako. Muxo handi badenei.